Eta, bueno, jarraian beste familiakide bat aurkeztuko dizuet. Itziar Ostolaza Galdoz, bera aurre hezkuntzako irakasle izateaz gain, hezkuntzaren testuinguruan kulturaniztasunean eta eleaniztasunean aditua da. Eta momentu honetan Errenteriako udalean alkate orde izateaz aparte, berdintasun, hizkuntza, partaidetza eta hezkuntza politiketan zinegotzia ere bada. Gaur, aurreko urteetan hezkuntza komunitatearekin batera, ikastetxeekin batera eta UESI eta Elujarrekin batera egindako prozesuaren azalpena plazaratuko digu, plaza hontan, eta gehiago luzatu gabe nahi duzunean. Eskerrik asko Iker, entzuten da. Eskerrik asko Iker, eta aipatu dezu ez, holtzadei gozarenean bertigo puntu bat sentitu dezula, nik ere, Nora, Mikel Aboa, Salvador, eta oraini, pixka bat lurrera jetxita eta oso praktikora ekartzen saiatuko naiz, behintzat guk hemen herrian azken urtetan garatzen ari garen prozesua edo ez. Lehenik eta bainala ere eskertzea nik ere oinarriri, gaur jardunaldi hau gurera ekarri izana eta hemen guri ere ahotsa eskaini izana ez. Nola aipatzen zenuen haundira jokatzea tokatzen zitzaigula, nik gure txikitasunetik egiten ari garen bide hori azalduko dut gaur, baina aitortzen eta balioan jartzen ere Euskal Herri zabalean, luze zabal hontan praktika hon ugari egongo direla, udalerri ezberdinetan, oso anitzak izango direnak, tokian tokiko beharri erantzungo dietenak, eta gureak edan du edo edan nahi izan du norak aipatu duen markortatik, seguruenik gauza asko edango genituen hortik, baina badu ere gure realitatetik, ez? Maila lokalean, gure herriaren soziologia, ekosistema eta izate horretatik, ez? Eta hortik edaten du batipat esango nuke. Gaurkoan prozesu honi hautsanik jarriko diot, baina ikuste ditut aurpegi batzuk ere hemen prozesuaren parte zaretenak, eta beraz, eguna bukatu aurretik, ez, aukera izango dugu solasteko, eta zuek ere hitza hartzeko. Orain 4 urte abiatu genuen prozesu bat kontatuko dizuet, baina bizirik dagoena, malgua dena, dinamikoa dena, amaitu ez dena, bidea ibilian egiten delako, ez? Eta hortan gabiltzalako. Ibilian, batzuetan asmatzen, seguruenik, eta beste batzuetan hanka sartzen, eta hanka sartzen dugunetan, atera eta urrats berriak ematen saiatzen. Ea, ez dakit. Zueten. Ez dite... Pasa dezakezuzu bestela? Ara enfokau bestela, Itziar, ara, igual. Bale. Bueno. Bai. Bale. Leku honak ematen digu abagune hau teknologiarekin, baina ez dugu praktikatu lehenago. Bueno, prozesuan murgildu aurretik nahiko nuke pixka bat markoa labur-labur azaldu, ez da? Pixka bat guk prozesu honen abia puntuan nundik hitz egiten dugun zuekin partekatzea garrantzitsua dutza zaidalako, bai? Hemen aipatuko ditut 6 kontzeptu hauek guztiontza dira ezagun eta guztiok sentituko ditugu seguruenik gure, modu batera edo bestera, baina bere horretan oso kontzeptu zabalak dira, ez? Beraz, saiatuko naiz kokatzen guk hezkuntzaren inguruko politika publikoak Errenteriak udalean garatzen ditugunean gure abia puntua nun ezartzen dugun, ez? Lehenengo 2 kontzeptuak dira hezkuntza eskubidea eta ekitatea bermatzea, ez? Eta guk eskubide hori, hezkuntzako eskubide hori ulertzen dugu justizia sozialaren oinarrietan, ez? Eta oinarri horien sakontzea ekitate eskubidean, alegia, aukera berdintasuna lurzoru izango den ordena demokratiko bat eraikitzearen bidean, zeinak ahalbidetuko duen nolabait haur edo herritar ororentzat eskolaratze sarbidean ikaskuntzarako aukeran edo arrakasta akademikoa bermatzeko bermea, errepikatuz, ez? Eta hori nolabait
bizitza osoan zehar kalitatezko hezkuntzarako sarbidea eskainiz eta garapen osorako baldintzak eskainiz haur eta ondorioz herritar orori. Orduan finean hezkuntza eskubideaz eta ekitateaz hitz egiten ari garenean hitz egingo genuke behar gehien duten horiei laguntza handiagoak emateaz, ez? Horretaz ariko nintzateke. Beste bi kontzeptu, ekarri nahi ditudanak eta gure prozesu ardazten dutenak dira herria eta hezkuntza, ez? Eta biak nolabait erantzunkidetasunaren txapelpean nolabait binkulatuta. Herria ulertzen dugulako hezkuntza eragile, bere horretan, ulertzen dugulako hezkuntza testuinguru eta hezkuntzarako eduki ere, ez? Beraz, guretzat herria eta hezkuntza bana ezinak diren bi kontzeptu dira, elkar eraginean jarduten dutenak, eta hor sakonduko dut pixkat udalaren paperean, ez? Ulertzen dugu udalon erantzunkizuna badela etorkizun hurbileko tokiko erronkei elkarlanean edo komunitatearekin erantzun bat ematea, ez? Eta ondorioz, esan badut herria eta hezkuntza bana ezinak direla, hezkuntza ikuspegi publiko batetik ulertzera garamatza, zerbitzu publiko gisa, bestelako politikekin josiz edo elkarlanean jardunez. Guretzat markoa hori da, ez? Eta zentzu horretan, ardura partekatuz hezkuntza eragile, hezkuntza agenteekin, horregatik erantzunkidetasunaren ideia oso erdigunean kokatzen dugu gure prozesu honetan. Eta azkenik parte hartzea eta komunitatea. Parte hartzean sakontzen, saiatzen ari garelako etengabe prozesu honetan, eta komunitatea saretzen. Eta hemen aipatu nahi nuke, pertsonala dena, politikoa denaren ideia hortatik abiatzen garenean, feminismoak ematen digun iturri hortatik edanaz, aipatzea politika praktika kolektibo bat dela, eta hala ulertzen dugula, ez? Eta ondorioz, praktika kolektiboa denean, komunitatearekin lotura eta harreman estuan jardun behar duela, jardun behar dugula, udaletatik eta politika agintzatik ezin ditugula, bata bestearen gandik bereizita ulertu. Eta hori nola egin, ze tresnaren bidez, parte hartzea, bada nolabait tresna bat, komunitatearekin, herriarekin, boterea partekatzekoa, ez? Eta boterea partekatzen dugunean, harreman desorekatuak orekatzen ariko ginak, ez? Eta hori da, gurean ere, hezkuntzaren politika bateratu ez hitz egiten dugunean, nolabait ernamuinean dauzkagun kontzeptuen logika edo puzlea. Markoa kokatuta, asko zarete bertakoak, baina beste batzuk kanpotik zatozte, eta pixkat kokatzea gure hezkuntzaren ekosistema anitza edo zein den gure herrian, ez da? Gure herriak, errenteriak, oreretak, 40.000 biztanle inguru dauzka momentu honetan, eta 2016-17ko datuetara joko bagenu, guztira 7.212 ikasleek osatuko lukete gure ekosistema hau, guzti hortatik helduak kenduko bagenitu, edo aterako bagenitu, adin txikiko ez hariko ginakenean, 6.451 ikaslez hariko ginake guztira 26 hezkuntza zentrotan banatuta. Haur eskoletatik hasi, lanbide heziketa, helduen eskola eta abarretaraino. 26 zentrok osatzen duten nolabait gure herriko ekosistema anitz eta zabala, eta ondorio aberatsa. Eta ez da osoikoa izaten, baina ekarri nahi izan dut, pixka bat testuinguru honekin jarraitzeko, 2021 momentu honetan udalean daukagun aurrekontua. Hitz egiten dugunean, politika publiko ez, azken finean aurrekontua bera, politika hori garatzeko tresna ezinbesteko badelako, aurrekontu gabe ezingo genituzkelako politikak ere aurrera eraman, eta tresna den heinean, gardentasunarik eta bat eginez, alegindu naiz argazki batean ekartzen, 2021 gure udalean, hezkuntzari eskaintzen dioguna, sartu gabe baloratzen asko edo gutxi den, baizik eta argazki hau zuekin partekatu nahian,
gogoetarako ere interesgarri izan daitekelakoan, ezta? Sailkatu ditut hainbat partida, batzuek dira, hemen eskuinean dituzuenak hezkuntza sailak berariaz izango dituzkeen partidak guztira ikusten duzue 230.000 inguruko aurrekontu bat izango luke gurean hezkuntza sailak, eta hor, Arroxa kolorez ikusten duzuena da, nolabait gaur aipatuko edo kontatuko dizuedan prozesuari esleitzen zaion aurrekontua, ez? 230.000 euro, pixka zifretara jeitsita. Baina, hezkuntza sailaren partidetatik haratago, saiatu naiz arakatzen, udalean ditugun partida eta departamentuan hitzetako bestelako, nolabait, aurrekontu partidak, herri hezitzailearen logikan, bete-betean erantzuten diotenak, gaur azalduko dudan ekosistema edo prozesu honi, ez? Eta beraz, ikusiko duzue, mantenu edo hirigintzako inbertsioak ikastetxetan egiten direnak 1.600.000 euro den bueltan kokatzen direla, gazteriatik hezkuntza ez formalari edo aisialiari eskaintzen zaiona 500.000 euro inguruan kokatzen dela, herri arte eskolak propioki baduela 2.300.000 euro inguruko aurrekontu propio bat, bertso eskola badaukagula ere indartsua eta presentzia handia duena bertan eguneko handienean aurrez osatua 31.000 euro ingururekin, eta gero badaudela, jarraian ezagunak egingo zaizkizuen hainbat egitasmo ikastetxeekin elkarlanean jorratzen direnak, ez? Agenda 2030, eskola kirola, euskara refortzu saioak, kulturartekotasun programak, familien esku hartzea gizarte zerbitzuetatik, hizkuntzatik edo kulturatik garatzen diren bestelako programak, guztira, hau guztia batuta 5 milioi euro inguruko aurrekontu bat eta zaliko ginak eitz egiten, eta gure herrian, 2008 batean, onartu dugun aurrekontua 55 milioi eurotakoa da, ez? Zaliko ginake, eguneko 10 baten bueltan hitz egiten, 6% den nolabait herri honek hezkuntzari esleitzen diona. Badakit, konparatibari gabe, zaila dela, baloratzea asko edo gutxi den, edo nun mugitzen ari garen, baina nahita egin dut ez konparatzea, nahi nuelako, argazki bat ekartzea, askotan hezkuntzan gabiltzanon artean, urruti gelditzen zaizkigulako udal aurrekontuak, baina finean direlako tresna ezinbesteko. Alderantziz noa, etengabe. Eta, orain ja, murgilduko naiz nolabait gure prozesura. Markoa pixka bat azaldu ondoren, ezta? Guk prozesua hau duela 4 ikasturte abiatu genuen bere horretan, baina abia puntuan badu udal eskola kontseiluaren sorrera. Hor, apustu politiko bat egintzen, lehen aipatzen nuen marko horren logikan, politika bateratuak herriarekin, komunitatearekin eraikitzearen logika baten baitan, eta udal eskola kontseilu bat sortu genuen. Udal eskola kontseilu asko egongo dira, batean eta bestean, baina guk nolabait aipatuko dut ze izaera esleitu nahi izan diogun espazio horri, ezta. Alde batetik, legeak dioena jarraituko bagenu, espazio hauek aholkurako espazio dira, espazio kontsultiboak dira, ez erabakitzaileak, baina guk erabakigune izaera esleitzen diogu politikoki espazio honi, ez. Hain justu iruditzen zaigulako, esparru hau badela eta izan behar duela herriko hezkuntza eragileek partekatzen dugun mahai nagusia. Eta horren baitan, nolabait premisa edo oinarri nagusi bat jartzen dugu, edo jarri nahi izan dugu hasieratik erdigunean, ez? Herri interesa. Batzen gaituena gure kasuan, errenteria horreta delako, ezta? Alegia, ikastetxe bakoitzak, edo ikaskomunidade bakoitzak, eukiditzakeen behar edo kezka partikular hoiek nolabait alde batera, edo gurekin dakarzkigu toki guztitara, baina alde batera utzi, eta erdigunean herri interesa, herriaren beharrak jartzearen gonbitea luzatu genuen hasieratik gure udal eskola kontseiluan. Ariketa hori etzen ariketa erraxa izan, ezta? Lehen kontseilu haietan, lehen aldia izan zelako, herriko hezkuntza zentro ezberdinek, bai zuzendaritzakide, bai irakasle, bai guraso, bai langile, batu zirela, batu ginela udalarekin batera, horrelako maila anitz batean, ez? Eta
eta lehen aldi horietan, harremanik sortu ez denean, bakoitza bere errealitatetik abiatzen denean, bakoitzak badakar berarekin bere partikulartasun hori, ez? Erabat zilegi dena eta gainera erabat beharrezko dena, baina guk etengabe saiakera egin dugu gonbite hori luzatuz, ez? Partikulartasun horietatik kolektibotasunerako urrats hori eman nahian. Sanduan bezala, abia puntuan, hezkuntza errealitatearekiko muturreko irakurketak zeudela antzeman zitekeen, edo horrela jaso genuen guk hastapen haietan, eta erabaki bat hartu zen, nolabait muturrean zeuden diskurtso edo kezka edo behar horiek artikulatzeko. Eta izan zen, diagnostiko partekatu bat elkarrekin sortzearen ideia. Kontseiluak berak mahai gainean jarri zuena, eta ibilbide horriekin genion. Diagnostiko hori zertarako, edo zergatik, ez? Ikuste genuelako, hainbat kezka edo hainbat behar partikular oso subjetiboak izan zitezkeela, baina ez genuela objektiboa izango zen edo objektiboa izaten ahaleginduko zen datuetan, datu kuantitatiboetan oinarrituko zen argazki oso bat gure herrian, ez? Eta ez genuenez behar genuela, nolabait hori izan zitekelako abia puntu guztiok partekatzen dugun herri hau, herri honekiko irakurketa partekatu bat ere burutzeko. Eta bidaia horri ekin genion. Saiakera beraz izan zen, momentu hartan lubakiak aipatu ditueten gabe norak, agian lubakien alde banatara eta bestera zeuden ikastetxe komunidade ezberdin horiek, ikastetxe zarago, arratsaldetan, jolastokian, parkean, bizitza ere komunidade horien bueltan burutzen zuten, horiek komunidade bakar baten bueltan jostea, hori izan delako hasieratik saiakera. Eta horretarako hezkuntzaren diagnostiko partekatua. Diagnostikoak 5 atal jasotzen ditu, gaur ez dute hemen azalduko, diagnostikoa bera azaltzea litzake monografiko bat, goiz oso batekoa gutxienez, baina bai behintzat kokatzea, ze dimentsio jasotzen dituen, ez? Behintzat, guztiok argazki hori izan dezagun. Lehenengo dimentsioak nolabait datu orokorra jasotzen ditu, egungo hezkuntza sistemaren dimentsioari dagozkionak, jaiotze tasak, haurren eskolaratzearekin lotutakoak, eta prosperzio demografiko bat, ez? Gurean garrantzia izan duena ere irakurketak egitari begira. Bigarren dimentsio batean, hezkuntza etapen ezaugarriak nolabait jasotzen ditugu, haur eskoletatik hasi, 0-2tik, eta lanbide heziketara bitarte, eta hor tartean baita ere ikasetapen arteko ikasle trasbaseekin ere zer gertatu den jaso da. Hirugarren dimentsio batean eskola arrakastaren inguruko datua jasotzen dira, bertan jasotzen dira alde batetik ebaluazio diagnostikoa edo ISEI gisa ezagutzen ditugun horren datuak, herri mailakoak, hezkuntza premia berezia, matrikulazio bizia, horrelako hainbat datu. Laugarren dimentsioan familien ezaugarria jaso ditugu, oso lotuta ere udalean gizarte zerbitzuekin ditugun datuekin eta laguntza jasotzen duten adin txikiko familien datu sorta batekin, eta azken dimentsioan eskola orduz kanpoko edo hezkuntza ez formalean artikulatuko litzaken eremu, aisialdi eremu horretara binkulatutako datuak jasotzen dira, alde batetik ikastetxetako jarduerekin lotutakoak, eta beste alde batetik udal eskaintzarekin ere lotutakoak. Orduan, diagnostikoa bere horretan mardula eta sakona da, eta bai aipatzea guk ibilbide hau hasi genuenean, udal eskola kontseiluan, nolabait misio hori jarri zionean bere buruari, ez genuela inondik inora espero, horren zaila izango zenik bidea, ez? Pentsatze genuen, diagnostiko bat burutzeko, bide laguntza bat azpikontratatuko dugu, eta kasu honetan, Elujarrekin abiatu genuen bide hura, eta, ikasturte baten bueltan, seguruenik lortuko dugu, ez? Argazki kuantitatibo bat izatea. Bi ikasturte eta erdi behar izan ditugu diagnostikoa osatzeko, eta bide laguntza horretan Elujarrez gain, unibertsitatearen, kasu honetan, Mondragon Unibertsitatean UESIren bide laguntza behar izan dugu ezinbestean prozesua garatzeko. Zergatik, ez delako izan diagnostiko bat datuen jasoketa huts batean geratu dena.
beste kasu batzutan agian egin izan dugun bezala. Kasu honetan balorea eman nahi izan genion, diagnostiko hau modu partekatu batean garatzeari, bai? Eta modu partekatu batean garatzeak esan nahi zuen, ikastetxe anitz horietako ahotsak barnebildu hartzi dela diagnostikoan bertan, ez? Eta kuantitatiboaz gain, ikuspegi kualitatibo bat ere, ahots ezberdin horiek ere jaso behar zituela gure prozesuak. Horrek, lagunduko zigulako baita ere, elkarren ezagutzan eta nolabait datuek jasotzen ez duten ikuspegi subjektiboago hori ere nolabait jasotzen eta erdigunean jartzen, ez? Eta saiakera hori horretan abiatu ginen eta ibilbide hori hasi genuen. Karri ditut diapositiba gutxi batzuk, esan dedan bezala ezinezkoa zaidalako guztia azaltzea, baina, uste dut, dimensionatzeko ez datu mota jasotzen dituen, interesgarri izan daitekela, eta orduan, dimentsio bakoitzeko diapositiba bat edo ekartzea ausartu naiz, ez? Hemen jasotzen den adibidez bada, ikasle etorkinen matrikulazioaren bilakaera lehen hezkuntzako ikastetxeetan 2008-tik 2016, ez? Eta, argazki hauek nahi izan dut, gero azalduko dudan erronkekin ere oso lotuta egon delako, ez? Argazki honek, erdigunean gauza asko maigaineratu dizkigulako. Eta hemen, ikusti duzue, 2008an sare publikoan 53 ikasle etorkin genituen, kontzertatuan 22, eta 2016an sare publikoan 329 ikasle genituen eta kontzertatuan 45, ezta? Argazki esanguratsua. Eta gero, alboan baduzuen nolabait ze jatorritatik etorritakoak diren atzerritar edo ikasle etorkin hauek. Beste argazki bat, oso ezberdina, isei behiren emaitzekin lotutakoa, hau badakizue LH Laun eta DBH bin egiten den froga dela, kasu honetan beste bi datu, ez, ekarri nahi izan ditut. Alde batetik lehen hezkuntzan ohartu ginela ariketa honen bidez, hauek ez dira eskola bakoitzek dira, nolabait herriko ikastetxe guztien datuak batuta ateratzen diren emaitzak, nesken puntuazioak euskaran soilik daudela mediatik gora, nolabait, zientzietan eta ingelesean parean eta beste kompetentzietan bera, ez? Hau izan zen asko harritu gintuen datu bat, ez? Hain justu ere, EAE mailan ditugun ondorioak beste zerbait erakusten digutelako, ez? Orduan, oso baliagarri egin zaigu ere ohartzeko, seguruenik arlo honetan lan bat ere egin beharko dugula gure herrian, ez? Genero arrakalari dagokionean. Eta aldiz DBH-en, sakontzen dautan, ez? Nesken puntuazioak euskaran eta ingelesean daude goitik, baina gainontzeko kompetentzia guztietan behetik daude, ez? Enei sartuko ere baloratzen azterketa hauen logika, egiteko modua, ebaluazioa eta bar, baina, esanguratsua da argazkia, ez? Eta balio izan digu guri ere, gai horren inguruan gogoeta bat abiatzeko. Beste argazki bat, oso ezberdina, udal gizarte zerbitzuetatik datortzen dena, ez? Hau da, zenbat adin txikiko familiek, eta ez adin txikikok, hau da, adin txikiko familia bakoitzean, segura aski adin txikiko bat baino gehiago egongo delako, edo kasu askotan mintzat, zenbatek jasotzen dituzten gizarte larrialditako laguntzak, ez? Ikusten dezue, zenbatek eta zein nazionalitatetakoak. 152 batek nazionalitate espainiarra du, eta ondoren, ikusten dituzu hor jarraian, Nigeria, Marruekos, Nicaragua, eta hor Hego eta Ertain Ameriketako hainbat eta hainbat herrialdez. Honek ere, hainbat zurrumurru deusestatzen ditu bere horretan, ez? Gizarte larrialditako laguntzak, ze perfile jasotzen dituzten, ez? Hau da argazkia. Beste argazki bat, ezberdina, kasu honetan eskola kirolarekin lotutakoa, ez? Eta generoarekin lotutakoa. Eta hemen ikusiko duzu, hemen zentratuko naiz azkeneko urtean, 2017-2018 urtean, eskola kirolean 161 parte hartzen 161 mutilezkoa izan zen, eta 131 emakumezkoa, ez? Hau, segura aski bada datu bat ere ezaguna askoren gandik, baina esanguratsua eta interbentzio politiko publikoak ere segura aski beharko dituena. Eta, uste dut azkeneko diapositiba bezala hau ekarri dela,
ekarri dut ja, hezkuntza ez formalarekin edo ikastetxez kanpoko jarduera, isi jarduerekin lotutako beste diapositiba bat, ez? Esaten nuen asko daudela, baina, hauek aukeratu ditut. Eta hemen, lehenengo grafika horretan ikusten duzuena da, orain herri arte eskola, orain arte errenteria musikaleko ikasleen matrikulazioak, eta hemen ere, zeharrakala dagoen nolabait, ikusten duzue, dantza ikasleen artean, ikasturte hortan, 2017-2018an, ikastetxe kontzertatuetakoak 216 zirela eta publikoetakoak 48 soilik, eta musika ikasleen artean ere, nahiz eta arrakala txikiagoa edo murritzagoa izan, haundia dela, ez? 184 kontzertatuetatik eta 180 publikoetatik. Aldiz, beste diapositiba baldin bagoaz, gaztelekuetara, DBH-ko adintarte horretara, ikusiko duzue, gazteen 174 parte hartzen duen 174 zentro publikoetatik joaten zela edo parte hartzen zuela, eta 6 batek edo kontzertatuetatik. Bada ere argazki bat familia tipologiekin eta familia profilekin oso lotutakoa, eta irisgarritasun ekonomikoarekin edo maila sozioekonomiko horrekin. Horrelako argazkiak jaso ditugu, uste dut ia 200 diapositiba jasotzen dutela diagnostiko txostena, eta ekarri ditu dut 5 soilik, pentsa zenbat informazio eta zer nolakoa jaso dugun bideo honetan, ez? Baina, lehen aipatzen nuen, bideo honetan, datu ez gain ahotsak ere jaso ditugula, ezta? Eta, kasu honetan, 232 ahotsek osatu dute, edo egin diote ekarpena diagnostiko honi, 13 ikastetxetako 13 zuzendarik, 56 gurasok, 145 irakaslek eta 28 ikaslek, ez? Parte hartzeko esparru eta metodologia ezberdinak baliatuz. Eta ondoren, behin diagnostikoa amaitutzat eman genuenean, ibilbide luze horren ondoren, kontsentsuzko ibilbide bat izatea nahi izan genuelako, edo kontsentsuzko emaitza, esan da, sozializatu ere egin genuen, herri mailan, gaur da ustut lehenengo aldia horrelako foro publiko batean hau aurkezten deguna, baina ikastetxe guztietan hau aurkeztu genuen, aurkeztera bertaratu ginen, eta kasu honetan, 226 pertsonak jaso zuten lehen pertsonan jaso dute prozesu honen eta diagnostiko honen emaitzen berri, ez? Eta ariketa hau ere guretzat oso garrantzitsua izan zen, ez? Behin diagnostikoa eginda, etzedin geratu kajoi batean, edo etzedin geratu udaleko bulego batzuetan, politiko edo teknikoek irakurketa batzuk egin genitzan, ez? Guretzat importantea zen tresna hau hezkuntza komunitatearekin partekatzea, hezkuntza komunitatearen eskura jartzea, horrek azkenean ahalbidetzen duelako ondoren burutuko ditugun edo azalduko ditudan erronka eta beharren diagnosi ahalik eta egokiena, ez? Eta hor ikusiko duzue, kasu honetan ere 225 irakaslek hartu zuten parte, 73 gurasok, 3 langilek, ikasleekin ez genuen sozializatu, hori utxune handietako bat, 17 ordezkari politikok, udalean ere lanketa hau egin delako, 12 udal teknikarik, guztira, sozializazio saioetan, 340 pertsonak, gehi, gurasoen saretze eta udal eskola kontseiluan parte hartu duten kideak. Eta behin diagnostikoaren ibilbidea azalduta, sartuko naiz gehiago, momentu honetan, prozesuan zehar eraiki ditugun 3 lan esparru zuekin partekatzera, ezta? Esaten nuen, abiatu ginela udal eskola kontseilu bat sortzetik, udal eskola kontseilu anitz eta zabal bat, kide kopuru handiz osatua eta dinamizatzeko zaila. Zaila, dimentsioagatik, astapenetan elkarren ezagutza falta horretatik, eta irakurketetan ere urrun kokatzen ziren kideak zeudelako bertan. Bertan, erabaki zenean diagnostikoa egikaritzea edo burutzea, ikusi zen esparru operatiboago baten beharra, nahita ez gai hori kudeatzeko, ez? Eta esparru operatibo hori izan da zuzendarien foroa. Udal eskola kontseiluan erabakizelako, ikastetxe bakoitzaren ordezkari edo ahots
interesgarri eta kualifikatu izan zitezkela zuzendariak, eta ondorioz, foro bat sortu genuen berariaz, hasiera batean anbizio horrekin, bai, diagnostiko partekatu hori, elkarrekin diseinatu eta eraikitzearen anbizioz, eta ondoren, bide bat egin du foro horrek. Bide bat egin du, hilabetean behin bildu den foro bat izan delako, hilabetean behin 2 ordu terdi 3 orduko saioak izan ditugulako azken 4 ikasturte hauetan zehar, kenduta, pandemiaren ondorioz egin behar izan dugun etenaldia, ez? Eta, urtarrian abiatu genuen berriro ere, hasieran telematikoki, eta orain berriro ere presentzialki azken hilabetetan martxan jarraitzea lortu genuen. Zuzendari foro hau izan da, oinarri nagusi, diagnostiko partekatu hau guztion artean eraikitzeko. Eta esango dezue, ez da inzaila, diagnostikoan, datu batzuk aukeratu eta egitea. Datuen aukeraketak berak, denbora asko eskatu zigun, ez? Zuzendariek beraien ekarpenak egite zituzten, baina ikastetxean gero bakoitzak berean kontrasteak eta lanketa egin behar zuen, eta, datuei dagokienean ere, horrela ikuskera ezberdinak zeuden, ez? Ze datu jaso behar ziren, datu horien adierazleak zeintzuk behar zuten izan, zeinetan jarri lehentasuna handiagoa, zeinetan txikiagoa, hor, hainbat eta hainbat eztabaida izan genituen, ez? Baina eztabaida handiena nolabait, etorri zen ondoren diagnostikoaren sozializazioa, lehen aipatu den sozializazio hori nola egin behartzen erabakitzerako garaian, ezta? Ze guztiok aitortzen genuen, nolabait diagnostiko horren balioa eta datu horiek ematen zigutena herri bezala, baina ondoren hori herrian sozializatzeko, ikastetxe bakoitzak ere bere kezkak, bere beldurrak edo bere desadostasunak zituen, ez? Adierazle horiek nola partekatze horretan. Orduan, eztabaidaren zati handiena eta ibilbidearen zati handiena, hilabete luzez, joan zitzaigun horretan, ez? Sozializatzeko zein adierazle mota eta adierazle horiek nola jaso behar genituen kontsentsuz erabakitze hortan. Azkenean lortu genuen, eta lortu genuen ikastetxe bakoitzak bere hortatik urrats bat eman zuelako, ez? Eta momentu batean, segur aski atzean edo albe batera utzi zituelako bere hastapeneko hainbat kezka, hain justu ere, ekarpen hau egin ahal izateko, eta hori da momentu honetan daukagun emaitza, eta diagnostikoarekin bukatzeko aipatu nahiko nuke, konpromiso bat hartu genuela, 4 urtetik behin berritzekoa. Ulertze genuelako diagnosti batek bere horretan, balio bat izan dezakela, baina balioa benetan hartzen duela, konparatibak egiten hasten garenean, edo ibilbidea edo bilakaera ikusten dugunean, eta ibilbide hori aztertzen joateko 4 urtetik behin berritzea erabaki genuen, eta momentu honetan 2021 urtean horretan ari gara berriro adierazle horien jasoketan, orain ja, eztabaidarik apenas gabe, aldez aurretik egintzen lan horretan oinarrituta, ari gara diagnostikoa berritzen, eta oso espektante gaude, ea 4 urte hauetan datuak zen horabidetan mugitu edo aldatu diren, ez? Baina, uste dugu esanguratxoa eta interesgarri izan daitekela, eta iraila urrirako izango dugu gure artean aztergai. Zuzendarien foroak ibilbide hori abiatu zuen, baina diagnostikoaren lanketarekin batera, ondoren etorri ziren nolabait bestelako lanketa batzuk. Eta lanketa nagusia izan zen, eta momentu honetan hortan gabiltza, diagnostikoa behin eskuartean izan da, hortik eratorritako lehentasunak erabakitzea, ez? Nolabait gure herrian, hezkuntzaren ikuspegi batetik, ze behar eta ze lehentasun partekatzen ditugu momentu honetan, ez? Eta hor, 9-10 lanildo nolabait izendatu ziren, baina horien artean 2 lanildo lehenetsi genituen, kontsentsuz ere, eta ariketa dinamika ezberdinetan, garatu ahal izateko datozen urteetan, ez? Eta hain justu ere, kontsentsuzko 2 erronka horiek dira hemen jaso ditudanak, alde batetik dago, errenteriara etortzen diren ikasle berri horien banaketak suposatzen duen desoreka ikastetxe edo zentro ezberdinetan, eta helburu bezala gure buruari jarri diogu, gai hori abordatu, eta nolabait ikasleen desoreka hori orekatzeko
politika gaiatzeko gaiote garen, ez? Eta, bueno, azken hilabetetan hortan gabiltza buru-belarri murgilduta. Eta bigarren erronka lotuta zegoen, bueno, ikuspegi globalago batekin, seguru aski oinarrien edo hezitzailearen logikarekin oso estu lotuta, hezkuntza komunitatean zer nolako garrantzia duen adieraztearekin herriari, ez? Pixka bat egiten zelako irakurketa bat, herritik edo herritarrek ere askotan ikastetxeengan hainbat erronka eta hainbat behar proiektatzen dituztela eta eskaera handiak egiten direla, baina erantzunkidetasun hori herriak bere ez duela sentitzen, ez? Beraz, pixka logika hortatik bigarren erronka ere potoloa. Baina momentu honetan gabiltza lehenengo erronka horri bueltaka eta hor prozesuko protagonistak ekarri nahi izan ditudanak gaur argazki bidez bada ere ona. Beste foro bat artikulatu duguna bide honetan izan da guraso elkarteen mahaia. Mahai hau beranduxiago sortu genuen, baina prozesuan aurrera joan ala beharrezko ikusi zen gune hau ere sortzea eta guraso elkarteek eta ikastetxe bakoitzeko gurasoek modu partekatu batean ere gogoeta hauek egitea, ez? Hemen ere diagnostikotik abiatuta, baina hemen hasi ginen lanketan, guraso elkarte bezala dituzten beharrak identifikatuz eta ikusiz ere ea behar horiek konpartituak diren edo zein behar mota konpartitzen diren, ez? Eta hor abiatu dugu bide bat, egia da justu pandemia aurretik, sortu zela ideia herrian guraso elkarte guztiek batera antolatutako herri ekimen bat, hezkuntza ekimen bat antolatzearena, baina pandemiak moztu intzigun ideia hori edo garapen hori, eta momentu honetan geldik dago proiektu hori, ez? Baina, ikasturte honetan bai lortu dugu, behintzat beharrak elkarrekin identifikatu, eta bide horretan sakontzen jarraitzea, eta berriro ere, zuzendarien foroan gertatu den bezala, guraso ezberdinen arteko ezagutza, harreman sarea, jostea, ez? Gero aipatuko dut, baina horri garrantzia handia eman diogulako gure prozesuan. Eta azkenik, egongo litzake beste mahai bat, hezkuntza mahaia deitzen dioguna, hau udal barruan antolatuko litzaken mahai bada ikastetxe guztiekin biltzen den, urtean 4 aldiz saiakera egiten dugu, eta kasu honetan, askoz ere mahai operatiboago bada, ez? Ez da inbeste debate edo gogoetetarako, baizik eta antolatzeko ikasturtean zehar udalak ikastetxeekin programatzen dituen edo programatu nahiko lituzken hainbat eta hainbat ekintza. Ekintza zerrenda oso luzea da, eta 4 urte hauetan oso luzea izan da, orduan, enaiz hasiko ekintza horiek nolabait bere horretan zerrenda moduan kontatzen, baina bai, pixka bat, aipatu edo ekarri nahi nituen, ekintza horiek antolatzen ditugunean, oinarrian edo abia puntuan, zein ideia izaten ditugun, ez? Ez dugu ekintza guztiekin lortzen, eta pandemiak orain zaildu digu ere logika hau aplikatu alizatea behosotasunean, baina bada guretzat abia puntu interesgarri bat ekintza horiek nola garatu eta nola antolatu eta ekintza horien aukerak eta egiterako garaian ere, ez da. Beraz, alde batetik, ikaslean hitzen arteko topaguneak sortzea da antolatzen ditugun ekintza horien helburuetako bat, alegia ikastetxe ezberdinetako haurrak nastea ekintzetan, orain pandemian zinezko iruditzen zaigu, burbuila gora eta bera, baina pandemia aurretik gai izan ginen, eta orain ere seguru lortuko degula modu batera edo bestera horrelako ekimena garatzea. Guretzat honek balio erantsi badauka, ulertzen degulako, ikastetxe ezberdinetan dabiltzan ikasleek herri bat partekatzen dutela, baina askotan ikastetxeak berak komunitate sare bat eskaintzen digunez, askotan beste ikastetxeekin harremantzea zaila egiten zaigula edo zaiela, ez? Eta beraz, udaletik antolatzen diren ekimenak begirada hortatik antolatza guretzat oso importantea da. Bigarren ideia balitzake ikastetxeen arteko lankidetza sustatzea, ekintza hauek ekartzen dutenez ikasle ezberdinak elkarren artean nastea, ondorioz ekartzen dute ikastetxe ezberdinak elkarren artean koordinatzea eta elkarrekin gauzak kudeatzea.